on. Lehenengo gauza, eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko. Dena gora ez. Eskerrak eman benetan, ez genuen espero. Ezer, benetan. Dena bera, mesedez, dena bera. Dena gora, favorez. Bueno, eta hau da, bigarren komunioa, gure aurrekin bigarren komunioa. Hor dago bat, dela lehenengo komunioa, lehenengoa, eta guaz, dena bera, mesedez, dena gora, guazen jaunari entzutera, mesedez. Gure taldea, Hondarribian zerana, urkarruxa izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, lehenekotan bezala, azkenekotan ere, emaiguzu gaur egunontako zortea, barkatu gure trampak, guk ere gure trampadunei barkatzen diegunez gero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu azken postuetatik, amen. Amen. Denak bera, mesedez. Denak bera. Dena gora. Denak bera, mesedez. Dena gora. Eta orain, aurrak, bakoitzak, Jesusi, beraien promesak izango dira. Aurrera, gozen, gozen. Zein da behizut, Jesus, Olimpiadetako azken bazkaritik esnatzean dena gogoratuko dudala. Bai, niri esango nazu. Zein da behizut, Jesus, igandean, truketik bueltan, Elizara joango naizela. Eta hori berri. Zein da behizut, Jesus, itxaropenan dizudala jagerroa baino gehiago erango. Asi, apunta. Zein da behizut, Jesus, Olimpiadan ez dudala tramparik egin. Bionjua, entzun alduzue? Jesus, gauetan Instagrameko errepaso egin ordez, errezatuko dudala. Eta Facebook. Zinda bizut, Jesus, aurten ere parrandera saria irabaziko dugula. Bai, ez dut dudari. Zinda bizut, Jesus, Olimpiadetako bilera guztietara jungo naizela. Claro que sí, guapi. Zinda bizut, Jesus, ezkondu arte ez dudala sexurik eukiko. Solo la puntita. Nahi, bai. Eta orain, denen partez, Kristoren gorputza erango dugu pixka bat. Kristoren odola, barkatu. El que no apoya, no folla. Eta Kristoren gorputza. Oi, Zu itxasertzera zatoz,
Bakar, bakar, Gorputza. jauna! Gorputza. Kristoren gorputza. Esan duzu. Kristoren gorputza. Ondareta! Kristoren gorputza. Txalukan itxaso berri baten bila. Bueno, eta orain pixka bat gehiago irabazteko Modesta pasako da Xestokin. Ai, ondo, dale, man. Hobeto billetiak, Ai. Listo, Modesta, rico. ¡Hombre, billete! Ai, eskerrik asko. Bueno, eta orain, mesedez. Orain, hartu eskuak, mesedez. Zau, kostatu zaigu asko egiten, ai. Paki eman. Lehenengo gauza, paki eman. Eskuak hartu. Modesta, igo. Pakia, venga, va,